gurekin egotea. Maitane. And many of the people they know about Guernica. Remember I told you they did like Yeah, to protect them. Hori bai. Arteak dakarrelako berez, indar berezi bat, kontatzeko. Horregatik guretzako, zentzu galekia dauka horrenik orain, Gernika kuadroa Gernikara ekartzea, dakin-dakegunean Gernika kuadroa baitua egotea Estatu Espainiarren gandik bada, buru baten adierazteko Gernika ordezkatzen duen herria baitu ere, eko baita. Arratsaldeon denoi, eskerrik asko etortzeagatik. Lehenik eta behin aurkeztu nahi dizuet gure ondoan dago Atef Abu Said. Bera Palestinako Aginte Nazionaleko kultura ministro izandakoa, idazlea, batez ere idazletzat daukabeak bere burua, politologoa baita eta irakaslea. Gure artean dago Gaztelenaz geroztik Euskal Herrian, eta egia esan benetan sekulako esperientzi zoragarri izaten nahi da, gordina ere bai, oso gogorra, bere kontakizunak entzutean, baina nik uste dut gauzkoek entzaudetenok benetan entzungo dezutenak merezi dula. Kontatuko dizuet pixka bat gure gana nola iritsi dan, urriaren zazpian, joan den urteko urriaren zazpian, Israelek Gaza bonbardatu zunean, hain justu bera Gazan zegoen, berez Ramadan bizi da, baina bera Gazatara da, Jabaliako errefuxiatu gunean jaiotakoa, eta familia guztian daka. Beraz, orduan kultura ministroa zen, eta juntzan gobernuko gauza batzuk egitera asteburuan, eta bide batez bere familia bisitatzera. Baina 3 eguneko bidaia, bilakatu zitzaion 3 hilabeteko amezka gaizto bat, nola bizi iraun heriotzatik. Orduan antzegoela, bere hausnarketak, bere gogoetak idazten hasi zen, eta egun batzuk egunerokoa idazten hasi zen, ez? Nola batez ere gero berak kontatuko hobeto, baina berak behar du idatzi, ez? Berezat arma bat bezala da, eta orduan hasi zen besterik gabe idazten. Baina gero, ikusita egunero idazten zula, eta konturatu zen, gerrak iragun zula gehiago, erabakizun bere kanpoan zeuden lagunei bidaltzea materiala, eta lagun egitako bat da Osola, Kasagande edo ezagutzen duzu, Osola da nire lankidea, kolaboratzailea da nire laguna. Eta orduan Osola nirekin jarri zen harremanetan, deitu zidan, esan zidan, sekulako materiala zeukala esku artean, eta kontatu behar genula, zintzala utzi, orduan nahi pasazian, eta konturatu nintzen berehala, hori izan behar geniola gure irakurleari. Gaza itxita dago, eta guk arazo handia dauzkago ara iristeko, ez? Eta benetan gertatzen ari dana kontatzeko, batetik han dauden kazetariak hiltzen egialako, eta bestetik ezinezkoa dalako han sartzea, ez? Orduan guretzat lehen pertsona norbaitek kontatzea zer pasatzen ari izan, iruditzen zitzaigun irakurleak merezitako informazioa zala. Beraz, zuzentzaileekin hitz egiten jardun nintzen, eta zentzuten, bai, guk itzuliko dugu eta egunero hasiko gara ematen. Beraz, egunero hasi ginen bi hori ematen, egunero itzultzen, baina 40 bat egun pasazienean konturatu ginen eutxiezina ezala, egunero bi horriko materia bat euskaratzea batetik, eta bestetik betikotzen ari zalako, ez, gara orduan,
eten egin genuen publikazioa, baina argi geneukan liburu bat egin behar genuela honekin. Eta orduan, 3 hilabetera ATP-ek gaza utzi zuenean, esan oraintxe da momentua, urte horrenerako liburu bat plazaratu behar dugu bere egunerokoakin. Eta hori da emaitzaren daukazuen liburua, liburu hau, baina atzetik histori polita dauka, ze kontua da, liburu hau ez da euskera zakarrik atera, 8 hizkuntzatara itzuli da, eta Magi editorialek munduan zehar zabaltzen saiatzen ari dira editorial. Orduan, liburu honetatik ateratzen den dirua izango da gazak berak esandako 3 gobernuz kanpoko erakunderentzat. Beraz, animatzea izugu liburua benetan merezitutako eta laguntzeko beste modu bat dutelako. Eta isilduko naiz eta hasiko dugu pixka bat elkarrizketa. Ich understand all what she said because I know it from yesterday. Yes, he knows. So now I'm going to speak. Tell me what I do now. I'm going to ask you some questions. Ah. Lehenik eta behin atef, gustatuko ditzeguke pixka bat, zure liburua nola osatuz joan zen kontatzea.